Sistemak arriskutsuak dira, hori diote behintzat, Bizkaiko SAD taldekoek. Algorta herrira etorri gara argitaratu duten Aieru diskoa ezagutzeko. Gaur gurean, Xabi, Eneko eta Aitor. Sistemak arriskutsuak dira. Javier, Eneko eta Aitor musikariak osatzen dute SAD taldea. Eta 2019 urtetik daude elkarrekin. Guazi ginen 2019an uste dut, Aitori eta Tabio juntatu ginen. Egiten juntatu ginen beste aldekide batekin basuko lasana. Eta hori, banituen 3-4 kanta, eta gauza zen progatzea, a ber, que salia. Ni izan nire lehenengo taldea, ibili egin nintzen mini taldez, baina halako rock taldean, lehenengoa. Eta justo basujole horrekin nos falló, eta Eneko sartu zen de cabeza, a mandar encima, en plan, bestietan hori bere iritzia jartzen, eta zan como ya el extra. Eta nik hor uste dut sortu zala, estudio horretan, basaurin. Eta egon ginen hori, 2019tik orain arte egon gara grabatzen halako maketa edo pak egiten genionan, erritmo bat izateko batez ere. Atera genuen lehenengo maketilla hori, eta intentzioa zen hori eskusa para hasteko emateko kontzertuk, eta etorri zen halako todo. Eta bat edo hori kontzertu. Bai. Eta hori, gure erabaki izan zen, seguimos. Gurea da batez ere sortzea, gustatzen zego pilo bat, zuzenekoa. Baina gauza da batez ere sortzea, eta entzaiora etortzen den askotan da sortzera. Ez da, sikiera repasar, por diversión bera jotzen dugu eta, baina gauza da, beti, igual abesti bati beste lista bat emotea, o loko. Taldeak izen ezberdinak erabiltzen ditu. SAD, Sistemak arriskutsuak dira, edo Systems are dangerous. Ez genuen oraindik izen ofizialik aukeratu, esan duen bezala olako probatzeko moduko asunto bat, eta eroia etorri zanean Eneko barrura. Orduan ja ustut haien artean zeukatela nola baite antxina hitz egin da olako izen motako bat, eta komentatu zidatenan izan, oso guapoa da izena, inolako intentzio gabe, bakarik sensazioa ematen zinana. Hasieran zan ingelesez, Systems are dangerous, konturatu ginen euskeraz be ematen bazinion buelta hitzak berdinak eta zela, eta orduan ziklak balio zutela berdin, eta hortu genuen euskerazko forma eta holan geratu da. Hasieratik Eneko eta Biok izan zen, inkluso Eneko taldera sartu horretik zagoen alako Enekoan joku hori, sistema garrikatu hori dira. 3 hitza, 3 persona, hori da. 3 marra... Bera zegoen taldean, baina bazegoen pentsatzen gure talderako, en plan, 3 sarie, no seke, hor genukan alako. Aieru disko berriaren sorkuntza lana pandemia garaian burutzen da. Etxean egondako denbora probestu dute zirriborroak idatzi eta kantuak sortzeko. Egin duen hori, Why So Happy deituriko maketilla hori, eta gero egin genuen Taenia deituriko beste bat. Eta hor bai egin genuen experimentazio hitzela, danatarik, reverb, sonidos, eta ikusi genuen, egin hori, de todo, samples eta danatarik. Eta ikusi genuen, bazegoela hor esentzia bat, eta berdina jarraitzen zula izaten, aunque fuesen en plan, más experimental edo. Eta jarri ginen grabatzen gure kabuz ja estudiotik kanpo, ikusten ikusita zelan grabatzen esan eta nik daukan lokal batean Zorrotzan, hor Bilbon. Eta hori grabatu genituen 4 abesti, eta idea zen segitza grabatzen, abesti bat, beste bat, lantzea eta ateratzea. Eta justo hor izan zen kontaktua Kristianekin. Eta justo ari ginen hori, pizkat retrospektiban, lehenengoa errekuperatu nahian, baina bigarrenarekin esentzia galdu gabe. Aurrera pauso hori galdu gabe, lehenengora bueltatzea pizka bat zan. Estetikoki uste dut objektiboa. Bai, guztiz. Ikusten baduzu lehenengo diskoarekin, izugarrizko antzekoa dauka Aieru diskak. Estiloa dinot, Sakone, nire zulo pribatuan, da nire bekatuak gaitz
idazten dituena gaurko gai zure begiren gura lehortzen utzitako malkoak ezitzen galdutako denborak ez narama inora berri zai ustelutako dorak astiro dator nire lepora salto nahi salto. 3 urteko musika bidean 20 kantutik gora sortu eta argitaratu ditu taldeak. Entsegu lokaleko sorkuntza taldearen indargune bat da zalantzarik gabe. Bai, egon ginen gainera hori COVID-aren asuntorekin egon zanaz direkto asko izan zirenekin, logikamente, eta orduan nirko bileinen nahi genuen jarraitu sortzen eta geratu ginen ez da COVID-aren asuntorekin abestiak egiten eta aurrerapenak egiten, esperimentazioak, bigarren diskoa hori esan, COVID-en asunto justo erdian. Eta asuntoa zen ez gelditza, jarraitza aurrera egiten, gelditu gabe eta hasi ginenean ja justo kontzertuak egiten ja benetan izan zen, orain asunto guztia hau suabizetu denean orain dela asko. Ba, izan zen alako beroketa prozesu bat justo aieru atera aurretik, joan ginean Madrilera eta ez dakiz beste kontzertu joan genuen, pizkataz sartzeko en plan komo giroan, errekuperatzeko, eske talde moduan jotzen dugu eta gure artean komodo, baina hori. Claro, nahi genuen jo hortik ja, plan, direktoak egin, nahi genuen ja, gogoak genuzkan eta hasi ginen. Igual aipatzekoa da, hori justo ari ginela Don't Blame the Kids alako pak bat ateratzen, gauza zen igual luzeago egitea, eta dana horren izenpean jartzea, eta bagenitulako ideia pilo bat, eta agertu zen Atiko Estereo zigiluaren hor kontaktua, eta esan genuen zuekin, egingo badugu lan zurekin, izango da lan berri bat ez dakite hola aurkezten, eta horrekin ja finkatzen hasiera moduko bat, ez? Hasiera berri bat. Hori zen aieru. Eta gelditu genuen hori Don't Blame the Kids, eta genituen kanta horiek lantzeko landu genituen 3 hilabeteetan zehar aieru diskarako. Eta prozesua bai izan zane, vamos a buscar, eta urtzirekin bai ditzen genuen, te traemos esto, gauza da, baitugula gehiago, baina egin dugu alako haraketa bat, eta esan dugu, hau, eta hau, da lo que más ahora mismo nos hace guri eta behar dugu garatu estudio batean. Disko berriko kantua grabatzeko Urtzi sasoinu teknikariaren agindupean jartzen dira. Eta CD formatuko diskoa Atiko Estereo diskoetxeak plazaratzen du. Duela urte batzuk sabitanik entzuten genuen Encore taldea asko eta geneukan Urtziren izena hor ez dakit. Bueltaka batzuetan hitz egiten genuen eta zen Urtzirekin egin behar dugu lan edo orduan egun batean esan dio Sabiri, pues deitu egingo diogu. Eta bere Instagramen sartu ginen, bere telefonoa bilatu genuen eta esan zen Urtzi, zerbait egin behar dugu zurekin, daukago disko bat eta zurekin egin nahi dugu lan. Orduan hitz egin genuen berarekin eta hau batean deitu zidan, nik erdilo negoen eta Urtziren llama eta ez dakit. Bai, gainera Urtziren frasean jaso zuen Enekok, baina niri errebotatu zidan, izan zen ese bajo y esa batería tranquilo que van a sonar como un tren. Hori izan zen hitzak, eta esan genuen, bale, nahi duda, bai, hau zan bilatzen genuen, ulertu du zer behar genuen. Urtziren soinidua bilatzen genuen, nizenekin egin zuelako lan eta igual bere distorsioak, efektuak eta guztia deitu egiten ziguen eta horregatik ditu genien. Diskoa grabatzeaz gain, produkzio lana ere egin du soinu teknikari bizkaitarrak. Taldearekin batera kantuak orraztu ditu estudioan. Entzugu lokalean egindako lana borobilduz. Bai, guk eraman genuen nahiko amaitua eta berak zanalako amaitua basea. Ideia behintzat. Eta genituen arregloen ideia eta bar. Baina guk aurretik etzegin genuen Eneko eta biok Urtzirekin planteatu genuen hori, hau zabalik dago. Uste dut Euskal Herrian gertatzen bio bat da grabatzera ematen diotena. Zoazte tekniko batekin, te graban eta zure kabu dago dana. Eta azkenean ez daukazu perspektiba hori, ez? Eta guretzako bazan alako figura bat, konfiantza ematen seguna, eta hori, aipatu duen Eneko badago mazaldia jarrita hortan, niz eta alako taldeak entzun da, eta erakutsi zizkian, nizan, obviamente, hemen nahi dugu egin lan. Eta gero, ja ezagutzean Urtzi eta zelan egiten duen lan, super gustora, nahi hau da.
gero bere ideiekin eta aldatu ziren hainbat abesti. Ez asko, baina arreglo batzuk eta ritmo aldetik egin ziren, ez dira aldaketa oso handiak, detailitzu batzuk besterik gabe, esan du Xabik, zauden bastete bukatuta ja, baina hori, bere iritziarekin hori dena bartuta, eta edo baita ere mezklak egiten berarekin, orduan digamos que bere esentzia ere badago pizkat diskoan, ez da sartuta. SAD taldeak rock giroa lantzen ditu nagusiki, baino bada ñabardurerik bertan. Giro ilunak nagusitzen dira, non basuaren presentzia handia da kantuetan. Da base, sobre todo, digamos, protagonista, eta gitarra aldetik dira detaileak edo arreglo txiki batzuk gustatzen zaizkiola Xabik egite batzutan, eta sobre todo bera ere egiten duen ezagutza, egiteko pizkat harmonizazioa gure aldetik, eta berak egiten ditu hori. Detaileak talan, baina abestietan sobre todo da hori basea gehien nabaritzen dena. Ez nire soinua gustatzen zait hor egotea presente, grabeak, baina baita ere agudoak izatea eta presentzia nabaritu egin behar da. Bako protagonista. Izan behar da hor, en el pecho. Nork nahi Antzeko kainurik Hainbat dorbain Sendatzeko hitzik ez dago Da zuen jai honen Arazoiaren bilan abirten Azken finean, diskoan ez dago gehigarri askorik. Sintetizadore gutxi batzuk, ahots efekturen bat, eta rock egiteko oinarrizko tresnak. Gitarra, bateria eta basua. Bai, azkenean hori, aipatu dituzun efektu horiek sartzeko eta behar duguna da hori base potente bat. Eta normalean guk lantzen duguna behai konposatzerako orduan hasikera batean da bajuaren jolasa eta bateriarekin. Hori da. Eta ni horretan aritzen naiz bai edararekin, osea, gauza da base potente bat eukitzea, gero hor jolasteko. Abestiak ekartzen ditugunean, eta ideia berriak, riff bermutakoak ekartzen ditugunean, eta entseguetan egiten dugu olako ze lako ritmoa jarri aldiogon, edo bajuaren, igual pasatezakegu riff hau bajuari, eta bajuak egitea horko hori, protagonista gisa egiten dugu lan, esateko pizkat presentzia gehiago abesti gozoan, eta lan ateratzen dira hainbat abesti diskan adibidez, badaude hainbat olako idea. Besti gehierak egia esan, bai? Inkluso hori, aipatuako izkurtze edo ikertze abestia, badala alako balada bat, eta protagonista basua da. Totalmente. Guztiz. Gero guztia gaineko da parafernalia hori, biolinak teklatuekin sartuta, eta gitarraren antzekoak biolinenan. Eta ritmo aldetik da gainera nahiko lineala, bakarrik da asuntoa bajoaren linea igual protagonista. Eraginak eragin, taldeak soinu propio bat izan nahi du. Erreferentzia argi batzuk badiren arren, topikoetatik ihes egiten saiatu da taldea. Hori, nik uste dut, beti esaten dugu berdina, baina guk gure jokua izaten da normalean gu baitugu influentza pilo bat, eta ezberdinak, baina aipatutakoak mi aldiz. Gauza da, uste ditugula aparte, como por así decir, da gure paleta, nik aipatu dut, noizbenten aipatu hori da, como gure paleta, lan egiteko paleta, eta gu hor bakoitza egiten du bere papera siguiendo, bebiendo de esas fuentes eta. Baina gauza da, hori, ona etortzea, hori ustea kanpoan, eta hemen ateratzea zehozer. Obvio, dala influentzia horretatik. Claro, azkenean, bakoitzak dauzka berak, baina. Baina ez dugu bilatzen en plan, esto viene de aquí, esto viene de allá. Nos behiten da como super evidente, en plan chavales, hau behitu, baina normalean ez dugu asko bilatu nahi, eta urtzirekin behar gertuz dugu berdina. Da genituen referentzia pilo bat, este adorno me recuerda, no me enseñes. Eta teknika hori, hor super gustora ibiltzen gara. Esan duzun bezala, hori diskak zauzkan roka barruan olako paleta asko, nik uste dut duka influentzia nahiko alde horretatik bigarren diskoan, eta eniako experimentazio horretan sartutako ideia hori nolako paleta hainbat aukeratzea eta hortik egitea
abesti bakoitza forma desberdinean, sortut Taniarekineko antzeka dela justo alde horretatik. Bai. Osa da, unako Tania eta Wise of Happyen arteko fusio motako bat. Every time society fucks our heart, we stomp on it on the bridge. Diskoaren diseinu lanak argi erakusten du barruan topatuko duguna. Zuri beltza da nagusi, artelanean ere. Bai, ez dakit, iluntasun horretatik abiatzen gara askotan, eta Igual kasualitatea da argazkiak eta igual estetika musikalki hitz egiten. Egun euri batean nire kamerarekin negoen pase bat ematen eta justo txarko bat ikusunen eta argazki bat atera nion eta kasualitateaz izan zen hori portada, baina Nahi gabe ateratzen da iluna, basikamente. bai, hori izan nahi. nik egongo dut pizkat kontraargumentoa, nik uste dute, azkenean argazkiak atera ditueneko eta diseinua nik egin dut, eta uste dut, Ja, hori bai. aunque queramos evitarlo, kasualidad poca hor estetika berean aritu gara denbora guztian. Sakon nire zula pribatuan, da nire bekatuak, gaitz, idazten dituenak gaurko gai, zure begiak gura lehten, galutako denbora gaizkotzen, galutako denborak, Mañana berriz zait. Dagoeneko hasi dituzte Aieru diskoa aurkezteko zuzeneko emanaldiak. Orain arteko esperientzia itzela izan da, eta edozein rock taldeen ondoan ikusten dute bere burua kontzertu afitxetan. Behitu, pasan hilabetean egon ginen Lukiek taldearekin 3 kontzertu ematen, eta guretzako izan zen total lujo, eta pizkat horregatik ambientea basalako zeozer komunean. Ez dugu musika berdina egiten, baina bar dago hor zeozer komunean. Oso ondo ikusi duena Kristianek zigilua sortzeko orduan uste dut ez dakite definitzen zer dan. Osea, hitz bat edo bitan edo 18etan ez dakit, baina badago hor zeozer komunean danon artean. Nik uste dute edozeinekin enkajatzen dugula pilo bat, baina guk burua maitugu hori eta hitz egin dugu noiz baiten Full Cup taldea, Nize taldearekin behar ditugu pilo bat gogo jotzeko. Arimarekin ere bai. Arima taldearekin, noiz hitz egin dugu zer sortu behar dugula hor. Zuri Raiot be bai, hor Erromoko taldea. Nik uste dut rockaren barruan jotzen duen edonork, edonorrekin jode dezakegula, lasai. Ze badaukagu alako polifacetismo hori eta zuzenerako be bai hori esplotatzen dugu pilo bat. Osea, gu badagoaz kontzertu bat prestatzen eta ez da hainbeste entzariatzea ze abesti joko, osea, zelan joko ditugun abestiak mazke ze abesti joko ditugu. Gure aldetik, gure iritziz, direktoa da gehien disfrutatzen dena, bentsat gure ikuspuntotik. Bai, de hecho beste egunean aipatu ziguten ez, no esan Deuston. Igual duela hilabete bat edo, ez dalako zeozer. Izan zen, jaitzi eszenatokitik, y te viene un tío y vaya mierda de guitarra tienes, pero cómo suena. Eta gauza se encendió la bombilla, hau da bilatzen duguna, no? En plan, ez genuen ez da gitarra hau eraman genuen beste bat, de la 80 eurokoa, porque hau genukan etza un Cristo, eta se me encendió la bombilla izan zen, joder, que guai, hau da bilatzen duguna, ez? Bueno, azkenean, naizta grabazio aldean egiten estudioan lako beste gitarra linea sartu elakoak, gero direktuan ez dugunez olako gauzak sartzen, beti pentsatzen igual galduko da gauzaren bat, igual paletaren nolako koloreren bat, baina azkenan ez da nabaritzen horren beste. Zuzeneko emanaldietan, Aieru diskoko kantuak izango dira nagusi, baina ibilbide osoari egingo diote errepaso kontzertuetan. Hone arte egin dugu lako popurri bat, aurreko abestiekin eta diskoko abestiekin, baina egia esan kontzertu gehienetan diskonen abesti gehienak dauzka presentzia gehiena, uste dut hori izan duzuna, gure estiloa definitzen duen diska denako, sobre todo. Atu ditugu abestiak, diska honekin batera joaten diren abestiak batez ere,
Baina lehen aipatu dana be bai, depende ze zuzeneko eman behar dugun edo, lekuaren arabera edo moldatzen gara asko. Olako libertate daukagu, olako experimentazio orduan egin ondore, eta olako kolore horren beste izan da. Baina forzatu da, guk be bai lokalera horrela etortzen gara be bai, ez dakigu ez gara etortzen, mira, tenemos una lista, gaur tokatzen da edo otoi, da aieru, entzaiateko. Gauza da ze modutan gauden, no? Eta kontzertutan be bai uste dut halako zehose gertatzen dela be bai. Ez dakit zer etorriko da, baina orain somatzen dana kontzertuetan da nik ikusi dut halako txipaldaketa bat, ez dakit Gabonetatik ona, eta ez da beste pasau. Baina izan da txipaldaketa total bat, eta adibide nagusia aipatzen duenaren San Larrabetzuko kontzertua. Ze azkenean guk badakigu ez goazela horra, en plan de, zat gara, entzun gure musika eta abestu gure abestiak badakizkizulako. Segon toda la gente a tope disfrutando con la música, saltando, no sé qué, eta hori eskortzen da pillo bat. Horrengoz izan dugu feedback potente, nahi. Bai.